informazioan. Orain, bosteko taldetan jarri proiektu berri bat egin behar dugu eta. Zuen taldean egon naiteke? Ez, hobeda mutilin baten taldera joten bazara. Ez dira konturatuko, beraien antza duzu eta. Hori, Joan. Begira nola dagoen jantzita. Pilota pasatu dezakezu beste, mesedez. Ez da. Hortik, sarrera. ¿Hacemos segunda? Vete a la sala.